Esan dezaket Hernaniko Tilosetan gaudela eta udala frontoiaren atzekaldea eta hori? Bai. Teo haserre dago. Teo kontuz, ematen zuen inofensibo zela, baina hostiaz. Teo haserretze zanean, Erne. Morau izenarekin da ezaguna Andoni Tolosa musikaria. Garai batean, eskola publikoa izandako Hernaniko kulturetxera garamatza. 78an edo kulturetxea egin zuten bertan, eta orduzko ezti bilakatu da nolabaiteko birika txiki bat, ez da Hernanin. Hemen badago areto bat emanaldi asko egiten direna, zinema ematen da astero, eta estimatzen den gauza bada, musika emanaldiak, antzerkiak ere arrakasta handia dauka. Ezkien plazako kioskora goaz. Makina bat kontzertu emanda eta ikusita dago bertan Andoni Tolosa. Bidean, geldialdi bat egin dugu Aspi artistaren muralean. Ainara Azpia, bertako marrazkilari, ilustratzaileak egindakoa da. Asko gustatzen zait komikia, ilustrazioa, eta bereziki gustatzen zait olako estilo naif ikutua duena, alaia dana, teorian oso trazo simpleen atzetik, bizitza asko gordetzen duena, eta nik uste dut Azpi hortan bikaina dala. Musikarekin lotutako leku bat balin badago Hernanin, hauxe da. Hau beti izan da musika leku bat, dantzarako leku bat, eta batez ere topaleku bat. Egiten zen halako erromeri, dantzaldi bat, igande arratsaldetan, ez urtetan baizik eta hamarkadetan iraun duena. Egia da, Hernanik gaur egun oraindik mantentzen duela, jendea dantzara, festara erakartzeko indar hori, ezta? Eta, gero hemendik pasa dira, nik uste dut, garai hartako 80. hamarkadako rock lerketa hortako talde guztiak. Ertzainak jo zuen oraindik diskoak kaleratu baino lehen, oraindik garik saltzen zituen kasetak emanaldia bukatuta gero, hor izkinean jarrita, eta kortatuk ere jo zuen hemen nik uste dut bere bigarren edo hirugarren emanaldia. Musika ez da bakarrik soinu banda, eta hori estimatzekoa da, musika bada elementu bat egiten duena historia guztia kohesionatu, baina herritarrak kohesionatzen ditunak, hiriari zentzu ematen diona, eta nola hiria eta batez ere hiritarrak saiatzen diren berriro berraskuratzen bere galdutako bizimodua, ezta? Niretzat ere hori izan zen nolabaiteko flipada bat, ez da? Buddy Guthrie musikariak Ameriketako Estatu Batuak zeharkatu zituen mezu honekin. Gitarran zeukan idatzia, makina honek fascistak akabatzen ditu. Bada alde batetik folk musikaren izeni nagusienetako bat, eta batez ere kantautore edo songwriter deritzon horren aintzindari nagusienetako bat. Disko honetan gainera, bildu dituen lagunak badira beste kuadrilla eder bat, Lead Belly, Cisco Houston, hor badaude garai bateko ezkerreko musikaren izen nagusi batzuk. Eta azkena, Billy Bragg, hau da egin zuena hori dena, baina gitarra elektriko batekin. Kantautore bat, ez du zergaitik izan behar tipo bat, serio jartzen dana esei eta gitarra akustiko de espainol batekin kantu tristeak egiten dituna. Izan daiteke ere, oihukatzen, garrasi egiten duen eta zarata egiten duen musikarik bat, ezta? Nik uste dut, hirurak asko markatu nindutela, baina batez ere Billy Braggek izugarri markatu ninduen, zein zidan ireki mundu oso bat, ezta? Nahiaina erosteko eskubidea, hildotzak zenbatzeko askatasuna, babes polizialaren bermea, soldaduak zaindari den dataritan, soldaduak zaindari den dataritan. Turiston menpetako mundu zabala, hortxe da gerra etxe aurrian, aurrian.
Berdintasunaren bazterra osotan, isiltasunaren esklabuak. Zenbat gastatu hainbat balio, miseria da zorionik merkena, miseria da zorionik merkena. Irabaziak bakarrik dira gutarrak, arrotzak dira beste guztiak, guztiak. Ongi etorri mundu librera, mundu libre elkarte anonimora. Ongi etorri mundu librera, mundu libre anonimora. Mundu libre anonimora. Bai, bueno, edozein unetan galdetuta ziur aski beste talde ezberdin bat edo izen ezberdinen bat aipatuko nuke, baina une honetan asko entzuten ari naiz Vagabonds izeneko bikote irlandar bat, herri musika lantzen dute, eta daukaten nolabait alderik aipagarriena da pixka bat topiko musika irlandarraren topikoetatik ihes egin eta 60. hamarkadako musika berriaren erroetara jotzen dutela eta orduan oso lan freskoa egin dute. Disko pare bat dituzte eta oso freskoa dira biak. Bueno, hori bai dela benetan zaila, zuk esan bezala. Aipatzeagatik Teleferik beste bikote bat, kasu honetan Paris eta Libano, Paris eta Beirut arteko bikote bada eta orduan rock arabea lantzen dute. Eta orduan Blood Orange Syrup du izena bere, oraintxe kaleratu duten diskoak eta benetan merezi du. Kantuarena orain ere oso gustora entzuten zen, olako pop zartako bada. Felix Brothers talde estatu batuarraren Salvation Army Girl. Benetan bada pop rock olako traliazo bat. Aipatuko dut klasiko bat, igual topiko ere badana, baina zan Body Guthrie gitarran idatzita zeukana, eta Body Guthrie gitarran idatzita zeukana hauxe ez da. Arma honek fasistak akabatzen ditu. Denetari pixka bat, baina egia dana nire lan baldintzengatik gehien bat MP3 formatuan entzuten dudala, edo streamingean, edo bestela hoxe MP3 bat. Bai, eta gainera nola beti izan den, eta askotan jodut, eta beti izan den jodetze ondo hemen,
Parral taberna, Gasteizko Parral taberna aipatuko nuke. Bai, kafeantzokia iruditzen zaite, Bilboko kafeantzokia oso leku egokia kontzertu bat, tamaina ertaineko kontzertu bat ikusteko. Bestela, normalean, gustatzen zaizkit oso espazio hurbilak, ezta? Txikiagoak direnak, tabernak eta bar, eta horretan, iaia edozein lekutan disfruta dezakezu kontzertun batekin, ezta? Orain lotuta, gainera kafeantzokiarekin, Lucinda Williamsen kontzertua kafeantzokien bertan. Bai, kostatu zaite, naiz bueltak ematen, eta azkenean deskubritu dut, izan zala, Michael Firen Tubular Bells, kasetean. Hoi ere garbi dago, Ibon Erregeren hiltzara, disko maravilloso bat, alde guztietatik. Bai edukian, bai itxuran, alde guztietatik. Ondaki Josebak erabiltzen dira? Coca-Cola lata bat baino gehiago te da utopia, baino gehiago te da utopia.